Egunon guztioi eta ongi etorri gaurko saiora. 3 gai dira gaurkoan Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien inguruan mahai gainean jarri nahi ditugunak, eta aldi berean ere gaurko prentsaurrekoaz baliatuko gera errenta kanpainaren egutegiaren berri emateko. 3 gaiak gaurkoan Gobernu Kontseiluan onartu ditugunak dira ekonomia sustapeneko arlokoak, eta horiek dira beraz jarraian aurkeztuko ditudanak. Lehenengo erabakia gaur Gobernu Kontseiluan hartu duguna Gipuzkoa digitalaren ingurukoa da. Diru laguntza deialdi bat da hau, 1,6 milioi euro bideratzen ditugu diru laguntza hauetara Gipuzkoako enpresei digitalizazioaren prozesuan laguntzeko. 2 laguntza hildotan egituratzen da diru laguntza hau, alde batetik 4.0 produktua garatzeko, alegia teknologia berriak garatzera bideratuta dago diru laguntza hildo hau, eta bigarrena datekin datuen kudeaketara bideratuta, alegia datuen erabilera sustatzera. Deialdiaren informazio guztia Gipuzkoako Foru Aldundiaren webgunean daukazue, hor izango dituzute eskaerak egiteko aukerak ere, Aldundiaren egoitza elektronikoaren bidez. Azpimarratu, kasu honetan, digitalizazioa sustatzen balin badugu eta diru laguntzak bideratzen balin baditugu, hain justu alor honetara, da enpresa eraldaketak funtsezkoa duelako digitalizazioa. Guk industriaren gandik gertu egoteko asmoa daukagu, horrela aritu gera orain artean, industria sendo bat behar dugulako, baina aldi berean industria horrek ere egokitu beharra dauka etorkizuneko erronkei aurrera egin ahal izateko. Eta digitalizazioak sortzen dituna da lehiakortasuna hobetzeko aukerak eta aldi berean balio erantzi berria ematen die Gipuzkoako enpresei. Ekonomia asko aldatzen ari da, abiadura bizian eta egokitzapena beharrezkoa dute Gipuzkoako enpresek. Lehen osaten nuen bezala, etorkizuneko erronkei aurre egin ahal izateko eta aldi berean ere aukera berriak sortzen direlako. Gipuzkoako Foru Aldundiaren asmoa da arlo guztietara iristea, alegia baliokate osora iristea digitalizazioaren esparru honetan. Lehen aipatzen nuen 2 laguntza hildotan egituratzen dela hau, 4.0 produktura, teknologia berriak sustatzera, eta datekin, kasu honetan lehenengoari helduta, lehenengo laguntza hildoari lotuta teknologia berrietara bideratuko dugu 1 milioi bat euro, eta bigarrenera datekinera 650.000 euro. Datuen erabilera sustatzeko. Datuak dituzte enpresa asko eta askok, eta datu hori txispak ateratzeko moduan daude enpresak, eta hori da hain justu sustatu nahi dela. Balioa lortzen has daitezen datu horien erabilerarekin. Pasaden urteko datuak mahai gainean ere jarri nahi genituzke, izan ere azken 2 urteetan Gipuzkoa Digitala programaren bidez 239 enpresei lagundu zaie digitalizazio proiektuak bultzatzeko, eta 5,3 milioi euro bideratu ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak hain justu digitalizazio proiektuak bultzatzera. Hasieran azpimarratzen nuen, baina orain ere berriro azpimarratu nahi dut, izan ere gure ongizatean ekonomia indartsu bat edukitzea ezinbestekoa dugu, hor noski industriak sekulako garrantzia du, eta etorkizunera begira gure industriak egokitua behar du etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Eta aldi berean, egokitzapenaz gain, aldi berean ere aukera berriak sortzen ditu digitalizazio prozesu honek, negozio berriak sortzeko. Hori lehenengo diru laguntza gaur Gobernu Kontseiluan onartu duguna, bigarrena Smart Mobility Industriaren inguruko diru laguntzak dira, 2023ko deialdia da gaurkoan onartu duguna, eta 925.000 euro dira onartu ditugunak diru laguntza honetara bideratzeko. Sare ekonomikoaren eraldaketa bultzatzea dute helburu diru laguntza hauek, mugikortasun berriak alde batetik egokitzapena eskatzen dio gure industriari, egokitzapen handia, eta aldi berean digitalizazioaren esparruan gertatzen zen bezala,
nitxo berriak sortzen ditu, eta horiek laguntzeko sortu dugu hain justu diru laguntza hau. Erronka berrietara egokitzeko, industriak egokitu beharra izango du mugikortasun berriaren inguruan, eta aldi berean aukera berriak ere sortzen dira. Alde batetik, elektromugikortasuna bideratuko da, karga azpiegituretara eta gidatze autonomotara. Horiek dira, hiru ildo nagusiak mugikortasun berrian, mugikortasun adimentsuaren inguruan egongo diran negozio nitxo berriak. Lehendik dagoen enpresari lagunduko zaio, baina nitxo berriak sortzeko aukerak ere diruz lagunduko dira. Programa honek 3 diru laguntza lerro ditu. Lehenengoa proiektu pilotoak sortzera bideratua, 300.000 euro bideratuko dira lan ildo honetara. Bigarrena, enpresa lehiakortasuna sustatzeko, 162.500 euro dira honetara bideratuko direnak, hausnarketa estrategikoa, negozioaren birorientazioa eta abar sustatzeko, eta hirugarrena, berrikuntza teknologikora bideratua dago. Eta honetara, 462.500 euro bideratuko ditugu. Hori izango da, diru laguntza honen, hirugarren lerro honen zuzkidura. Aipatzen nuen, mugikortasun adimentsua, elektromugikortasuna, karga, eta horren inguruan noski, gogoeta honen inguruan noski, edo lan hildo berri hauen inguruan, mobil zentroa dago, erreferentzia zentroa, etorkizunarekin zen egitasmoaren barruan sortutakoa, eta gure erreferentzia zentro nagusietako bat dana, mobilen inguruan noski mugikortasun berria sustatzen den heinean, diru laguntza hauek horrekin erabat lerrokatuta daude. Lankidetzan sortutako diru laguntzak dira, koordinatuta behar dute izan eta noski lerrokatuta. Badakizute, mobil zentroa gaur egun Tolosan dagoela eta eskuzaitzetara pasako dela, bertan sortuko den poloarekin sinergiak sortzeko asmoz. Pasaden urtean ere diru laguntzak bideratu genituen, hain justu lerro hauetara, 15 proiektu diruz lagundu ziren pasaden urtean, 20 enpresa, ikerketa zentro eta erakunde izan ziren onuradunak. Proiektuak oso potenteak dira, hori azpimarratu nahi nuke proiektuen adibideak jarri aurretik, alde batetik azpimarratzeko elektromugikortasunerako eta energia laser zelulan biltegiratzeko demostratzaile teknologikoak, beste adibidetako bat kode irekiko energia adimenduna kudeatzeko sistema bat, hirugarren bat, zamak manipulatzeko patinete elektriko industrialen belaunaldi berri bat, patinete elektriko industrialak, eta hor azpimarra jarri nahi dut, eta azken adibidea, trenbide sektorerako energia biltegiratzeko sistemak muntatzeko prozesuak industrializatzea eta abian jartzea. Horiek dira, lehengo urtean diruz lagundu ziren proiektuetako batzuk. Eta berriro azpimarratuko dut, danak direla oso proiektu potenteak. Gure ustez, proiektuak gure enpresasarearen eta gure ezagutza zentroen dinamismoaren isla dira, etorkizuneko ekonomia sortzeko erabakiorra da hau, eta mugikortasun berrian gure indarrak jarri beharrean gaude. Erronka berria suposatuko du, gure industriaren zati batean egokitzapen gaitasuna beharko du, eta hor beraz laguntzeko gaude, eta leheno aipatzen nuen bezala nitxo berriak ere sortuko dira. Beraz, esparru hau laguntzeko sortu dira diru laguntza hauek. Eta gaurkoan hartu dugun hirugarren diru laguntza deialdia, baserri bideekin zerikusia du, ohiko diru laguntza izaten da, Gipuzkoako Foru Aldundiak diruz laguntzen die, Gipuzkoako herri txiki eta erakunde txikiei, izan ere, aurrekonturik nahikorik ez daukate, bide hauek egokitu eta konpontzeko eta eraikitzeko kasu asko eta askotan, nahikoa baliabide ez daukatelako eta Gipuzkoako Foru Aldundiak diruz laguntzen ditu urtero. 2023ko deialdia onartu dugu gaurkoan, 1,3 milioi euro bideratuko ditugu honetara. Aipatu gaur egun erabilera publikoko 3.360 kilometro baserri bide inguru ditugula Gipuzkoan, asko dira. Pasaden urtean, lerro honen bidez, 78 kilometro berritzen lagundu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak, 53 herritan, eta 81 baserri bide konpondu edo eraikiz.
Gehienetan konpontzeko diru laguntzak izaten dire hauek. Askotan aipatzen dugu eta gaurkoan ere maigainan jarri nahiko genuke, Gipuzkoa dela leku erakargarri bat bizi proiektuak aurrera eramateko eta aldi berean ere enpresa proiektuak aurrera eramateko, eta ezinbestean baserri bidea konpondu beharrean gaude bertakoen bizikalitatea hobetzeko eta aldi berean ustiapenak aurrera eraman ahal izateko zailtasunik gabe bide horiek konponduz. Horiek dira beraz, gaur Gobernu Kontseiluan onartu ditugun 3 dirulaguntza nagusiak, 3ek ekonomia sustapenarekin zerikusia dutenak. Eta hasieran aipatu bezala, aipamen bat egin nahi genuke errenta kanpainaren egutegiaren inguruan. Data nagusiak aipatuko ditut, baina aldi berean aurreratu Jokin Perona diputatuak prentsaurreko bat emango duela datu gehiagorekin. Gaurkoan azpimarratu nahi duguna da egutegia. Errenta kanpaina martxoak 29an hasiko da, orduan autolikidazio proposamenak zerga bidean egongo dira erakusgarri edo ikusgai, apirilak 3an proposamenak onartzeko epearen hasiera izango da, apirilak 3aren aurretik beraz zerga bidean ikusgai dauden horiek onartzeko moduan egongo gera, apirilak 12an interneteko modalitatearen hasiera zerga bidearen bidez, apirilak 13an hitzordua hartzeko epea baldin eta ogasuneko arreta zentroetako batera joan nahi badegu, eta apirilak 17an ogasuneko bulegoak irekitzen dira bertan errenta aitorpena egin nahi bada. Errenta kanpainaren amaiera ekainak 30an izango da. Horiek dira data nagusiak. Errenta kanpainari dagozkionak. Eta lehen esan bezala, Jokin Perona diputatuak honen inguruko informazio gehiago emango du. Jarraian, laburpen bat gazteleraz, gaur Gobernu Kontseiluan hartu ditugun erabakien inguruan. Un resumen de lo que hemos adoptado, las decisiones que hemos adoptado en Consejo de Gobierno de hoy. Son 3 las convocatorias de ayudas que hemos aprobado en Consejo de Gobierno. Las 3 tienen que ver con promoción económica y son las siguientes. En primer lugar, impulso a la digitalización de las empresas de Guipúzcoa. En segundo lugar, Smart Mobility Industry, la convocatoria de ayudas de este área. Y en tercer lugar, la convocatoria de ayudas para los caminos rurales de Guipúzcoa. En primer lugar, por tanto, hemos aprobado hoy la convocatoria de ayudas a la que vamos a destinar 1,6 millones de euros para impulsar la digitalización de las empresas de Guipúzcoa. Esta convocatoria de ayudas se estructura en 2 líneas. Por una parte, Producto 4.0, a la que vamos a destinar 1 millón de euros para desarrollo de tecnología, y el segundo, el Datekin, centrado en la gestión de datos. Son 650.000 euros los que vamos a destinar a Datekin. Por tanto, la convocatoria de ayudas es de 1,6 millones de euros. La digitalización es un concepto fundamental en la transformación empresarial. Está cambiando radicalmente la gestión de los negocios. Debemos mejorar la competitividad y generar nuevo valor añadido. En este sentido, la Diputación de Guipúzcoa tiene muy claro que necesitamos una economía fuerte, y en ese aspecto nos debemos adaptar a los retos de futuro y también aprovechar los nuevos nichos que se vayan a crear. La capacidad de adaptación, por tanto, para estar preparados como territorio de cara al futuro. En segundo lugar, hemos adoptado también una decisión, una convocatoria de ayudas que hemos aprobado en relación a Smart Mobility Industry. Vamos a destinar 925.000 euros a esta convocatoria de ayudas en relación a los nuevos nichos de negocio relacionados con la nueva movilidad. Por una parte sería la electromovilidad, infraestructuras de carga y conducción autónoma. Destacar que son 3 las líneas de apoyo. En primer lugar, la creación de proyectos piloto. En segundo lugar, el fomento de la competitividad empresarial. Y en tercer lugar, el fomento de la innovación tecnológica. Destacar asimismo que esta convocatoria de subvenciones tiene una estrecha relación con nuestro centro de referencia móvil, que se encuentra ahora en Tolosa, pero que se va a trasladar a Eskusaitzeta, un lugar donde vamos a desarrollar un polo para potenciar sinergias y trabajo compartido con el tejido empresarial de Guipúzcoa.
Y, en tercer lugar, hemos aprobado también en Consejo de Gobierno de hoy la convocatoria de ayudas para la renovación de los caminos rurales. Son 1,3 millones de euros los que vamos a destinar a esta convocatoria de ayudas, puesto que los ayuntamientos y las pequeñas entidades locales de Guipúzcoa tienen serias dificultades presupuestarias para hacer frente a las inversiones que deben hacer para construir y conservar estos caminos rurales, que son fundamentales para el desarrollo de una vida de calidad en los caseríos de Guipúzcoa y también para poder desarrollar la actividad propia de los caseríos. Por tanto, señalar esta convocatoria de ayudas es importante para el territorio de Guipúzcoa. El año pasado destinamos también una cantidad económica importante para renovar 68 kilómetros de caminos rurales y señalar en este ámbito también, señalar también que en Guipúzcoa en este momento contamos con 3.360 kilómetros de caminos rurales de uso público. Por tanto, es una red importante a la que debemos seguir ayudando y es lo que hemos aprobado en Consejo de Gobierno de hoy. Por último, más allá de lo que hayamos podido aprobar hoy en Consejo de Gobierno, señalar el calendario de la campaña de la renta. Más adelante el diputado Joaquín Perona dará más información al respecto, pero hoy queríamos únicamente informar de las fechas que se manejan para la campaña de la renta. Empezará el 29 de marzo y concluirá el 30 de junio. El 29 de marzo las propuestas de autoliquidación estarán visibles en Zergabidea y se empezarán a enviar por correo. El 3 de abril se dará inicio al plazo de aceptación de propuestas de autoliquidación. El 12 de abril se comenzará con la modalidad de Internet a través de la plataforma Zergabidea. El 13 de abril se abre el plazo para concertar cita previa en las oficinas de Hacienda y el 17 de abril se abren ya las oficinas de Hacienda para realizar la declaración de la renta en dichas oficinas. Y, por tanto, como decíamos anteriormente, la campaña de la renta acabará el 30 de junio. Estas son las fechas que queríamos compartir hoy con ustedes. Hortik aurrera, galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Yo quería saber, por una parte, si tenéis alguna predicción de cuántas preliquidaciones se van a enviar a los domicilios. No tengo ninguna información al respecto. Esa información, que es relevante e importante, la dará a conocer el diputado Joaquín Perona. Y, por otro lado, respecto a la menor localizada en Francia, no sé si se ha tomado ya alguna decisión, si se va a quedar allí, si viene aquí a una familia de acogida. No hay ninguna novedad al respecto. Insistir en que no podemos facilitar ningún tipo de información, pero al mismo tiempo transmitir tranquilidad, puesto que la menor se encuentra bien. A partir de ahí, cuando se tome una decisión se comunicará, pero no tenemos ninguna información relevante al respecto. Bestelakorik ez balego, eskerrak ematea besterik ez zaite, gelditzen. Egun ona izan dezazuela.